Gaurkoan Olaberria etorri gea zehazki KAF Arcelor eta Kaikuk eraikin dituzten biometanizazio planta jarriko den lekua. Baina zerta dator gas metano ekoizteko interesa? Gaur egun inposatu nahi zaizkigun energia ekoizpeneko proiektu esanguratsuenak deskarbonizazio izenian justifikatu nahian aidia instituzioetako alderdi politiko nagusik eta enpresarik. Gas berriztagarri modun saldu nahi zaigu biometanoa. Izatez, gas hau eskala handiko azpiegituret bitartez ekoiztian. CO2 gasa, baino are kutsakorragoa denian. Hauek dira eskala handiko biometanizazio plantan baten ezaugarri nagusiak. Bat, materia organiko kantitate handik behar ditu martxan egon ahal izateko. Bi, honek kamioien joan etorria oso handia izan behar daka berakin. Materia organikoa sartzeko alde batetik eta digestazioa soberakina ateratzeko bestetik. Era berean, kamioiek CO2-ren eta metano gasaren CH4 isuriak areagatuko lituzkete. Ta hiru, digestatuaren kudeaketa ez egokia arazo larrik eragiten nahi da gaur egun martxan dauden planten inguruko lurretan. Lurren nitrato maila asko handituz edota zuzenean metal astunekin kutsatuz. Nafarroa da kolpatuena Euskal Herri mailan. Gaur egun 6 proiektu daude martxan eta 15 proiektu martxan jartzeko asmoa dago. 21 planta martxan egoteko 1.820.706 tona urteko beharko lirateke. Gaur egun Nafarroa mailan granjetan eskuragarri dagoen abere hondakin kopurua baino askoz handiagoa inolako zalantzai gabe. Beraz, oso argi do eskala handin planteatzen nahi dian biometanizazio plantek ez dutela zeikusik gaur egun bizi deun larrialdi ekologikoakin. Beste behin, instituzioetatik alderdi politikok beren burua zuritzeko eta enpresa pribatuk ahalik eta etekin ekonomiko handina ateatzeko baliatu nahi dutela. Beraz, irabazi ekonomiko logika honen aurrian, lurran defentsan aldeko borroka azpimarratu nahi dugu. Hau dela eta, maiatzan 23 Gasteizen egongo dan manifestazioan parte hartzea deia egiten dizeu.